zekien lamala urteko nerabea da, bera arreba Mariarekin eta amarekin bizi dena. Ezekielek etxe, ola eta leon ditu laguntzat. Ezekielek Mariak erabilitako arropa arrosa erabiltzen duenez lagunek los etzen diote. Etxe oso isila da. Ola amaldi etxu gutxa. Eta leon arroputza. Egun batean lau lagunek apustu bat egitea erabakitzen dute. Baina postuak hainbat arazo dakartza. Maitasuna. Liskarrak. Bakardadea. Lortuko aldo ezekiela egin irabezaroko arazoa konpontzea. Elkarra Rita Letxearen eskutik dator, Jasun Osorio idazlearen Ezekiel.